Begoñako Andramari irakasleen unibertsitate eskolan 800 ikasletik gora eta 50 profesional baino gehiago gara. Irakasle gaien prestakuntzan murgilduta gaude. Euskal hezkuntza sistemaren errealitateari modu kritiko eta sortzailean aurre egiteko. Gure ikasgela eta pasabideetan giro adeitsua nabari da. Lankidetzan eta gogoetan oinarritutako jarduna sustatzea da gure lana. Horixe baita gure ustez, jakin-mina asetzeko bidea, eta horrela eratu dira denboran iraunduten harreman sendoak. Gure eskola duela 75 urte sortu zen herriari emana, eta batez ere hezkuntza komunitateari. Bamen argi izan dugu beti hezkuntza dela gizartea eta errealitatea eraldatzeko tresnarik indartsuena. Horregatik, kalitatea eta profesionaltasuna bilatzen dugu egunez egun maisu-maistren prestakuntzan. Sortu ginenetik, ikastetxeekin eta hezkuntza erakundeekin lan egin dugu, gure erakundean ikerketa didaktiko aplikatua ezinbestekoa delako. Eta geure egin dugu beti euskara eta euskal kultura transmititzeko ardura eta konpromisua. Gure izaerak eta lan egiteko moduak etengabe aurrera begira jartzen gaitu. Etorkizuneko erronkak handiak eta erakargarriak direlako. Etengabe ari gara hausnartzen, ikertzen eta hobetzen. Beti izango dugu zertan sakondu eta zer aldatu. Guretzat, hezkuntza prozesu dinamiko bizia da, gizartearen beraren modukoa. Horregatik ezin da atzean geratu. Iragana, oraina eta etorkizunaren bidegurutze honetan, Begoñako Andramarik sendo dirau hezkuntzako profesionalak prestatzen. Etorkizuneko irakasleak hezkuntzaren eraldatzaileak izan daitezen ahalegintzen gara. Bamen iparrorratza bikaintasunaren bilaketan dago, eta mundua bidezkoago egiteko konpromisoa. BAM, 75 urte, eskola handiko profesionalak.